Larunbat arratsaldean sortu kantolatuta, duela gutxi zendu den Inaxio Agirre euskaltzaleari omenaldia egin diote Euskal Pizkundia plazan. Jende ugari gerturatu da bertara, Inazioren sendiaz gain, Ibai Iriarte Tolosako alkatea, Fernando Barrena eta Josian Agirre sortuko kideak, eta baita euskara eta kultura arloko hainbat erakunde eta lagun ere. Omenaldi honetan, bati bat lore eskaintza bat egingo diogu Inaxioen senitartekoei, aurreskua edo agurra dantzatuko dugu bere omenez. Gero baita ere, bera izan zen Euskal Herrien euskeraz taldearen sorreran eta parte hartu zuena, eta ondoren urtetan bultzatzailea izan zena, eta baita ere Euskal Herrian euskerazko taldeko kide batzuk, baita ere beren agurra eskainiko diote. Parte hartuko dute baita ere, urte luze hauetan, bai militantzian eta bai herri mailan, herrialde mailan eta nazio mailan izan dituen hainbat lagune parte hartuko dute, eta baita ere beren hitzez eta beren eskaintza egingo diote eta beren agurra eskainiko diote. Tartean Inaxio izan zen kantuzalea, musikazalea, eta baita ere hainbat letra edo kanturen letren egilea izan zen, eta horietako bat hautatu dute bere lagunek. Herri honentzat berak behin da berriz esaten zuen eta defendatzen zuen herri batek nor izan behar bazuen bere hizkuntzan izan behar zuela, eta ezin zitekela izan herri hori aske bere hizkuntzan ez baldin bazen eta bere hizkuntza hori galtzen bazuen, da ez galdu bakarrik edo ez erabili bakarrik modu testimonial batean, baizik erabilera esparru guztietan eta bati bat esparru publikoetan, ez? Horregatik bera edozeinunetan edonorekin ari zela, bera euskeraz mintzatuko zen eta bati bat euskeraz eta adiraziaz gure hizkuntza hori dela. Orduan, alde horretatik referentzi bat galdu du memoria historiko handi bat, galdu du, nik uste esango nuke, baita ere ideologo handi bat galdu duela, Tolosak. Esango nuke hor bada Bertolt Brechten poesia bat, ez, esaten duna, hola, grosso modo, egun batez borrokatzen dena, ona dala, urte betez borrokatzen dena hobea, urte luzez borrokatzen dena oso ona, baina ezinbestekoak direna direla, hori ez, bizitza osoan borrokan jardute dutenak, ez. Eta kasu honetan horretaz goatu nintzen, ez, Inaxio heroi zala eta gauza oso grabea zala, jakindakuan, ez? Eta gero hildakuan ere bai, ez? Bera euskaldun berria da, hori ere jakin behar da, eta garai hartan ulertu itezula esango nuke, familia euskaldunekoa zen, baina Tolosako garai hartako egoera soziolinguistikoa batzan bate prestigiorik gabeko hizkuntza eta gaizki pasatako gurasoak Azpeitiarra gaizki pasatako hizkuntzagatik. Eta orduan horrek ere nik ustet egoera batera eramantzula familia. Eta beha, euskaldun berri izanik, gero burubelarri sartu zen, euskal filologia intzun, burubelarri sartu zen, euskaren aldeko dinamika guztietan, ez? Nik azpimarratuko nuke, nazio mailan egin ditunez gain, ez da, Tolosaldeko berreuskalduntze elkartea, beha izan zala motorra hori sortzen, haren bidez egin zen Tolosaldeko lehendabiziko azterketa soziolinguistikoa, eta gero, arreztero, sortu behar zen, bai euskalduntze alfabetatzean, gau eskola sortzen, bai Laskoraini garai gogorraietan, ez, non diruare etzan soberan, eta beti euskara bultzatzen, baten da besten. Ato gaude zutaz, alta, placer bat izan da, aro gaude zuetaz, eskerrik haundienak eman nahi dizkizu dugu familiaren partetik, baina batez ere, honera gogora ekarri nahi daitena, da, aitak egin zituen eta egin ez zituen hainbat gauza, ez zitela posible izango, tamainaz txiki, baina bihotzez, harimaz eta izatez erraldoion pareko den bere bihotzeko emaztea zela eta. Nire amaz ari naiz, isirarez ari naiz, hago hau dutzuta.